Egunon guztioi, osteguneko osoko bilkuran defendatuko ditugun proposamenen berri emango dizuegun prentzaurreko honetara etortzagatik eskerrak eman nahi dizuegu. Guztira lau proposamen propio eta baterako bat defendatuko ditugu Bilbo hiri justuago eta gardenago egiteko helburuarekin. Zentzu honetan, etzerik ez duten pertsonen bizitza baldintzak hobetzeko bi proposamen aurkeztu ditugu. Orain dela urte bete, etxerik ez duten pertsonen edo bizitegi bazterkeriako egoeran dauden pertsonen erroldatzean sartzeko aukera bermatzea eskatu genuen. Orduko bilkura hartan, ez genuen akordio eraginkorrik lortu, baina argi geratu zen interes partekatu bat zegoela erroldatze sozialaren hobekuntzan aurrera egiteko. Lan egiteko irekitasun hori gizarte ekintzaren arloaren ardura duen zinegotziaren eskutik berriz ere eskaini zen jendaurrean joan den iraileko osoko bilkuran. Horregatik, proposamena hauek hartzeko erabakia hartu dugu. Bertan, erroldatze prozesua benetan has dadin, udalerriari lotzeko aldia, hiru hilabetetik hilabete batera murriztearen beharra azpimarratzen dugu. Horrez gain, bete beharreko baldintzak lehen elkarrizketatik informatu beharra zehazki ezartzea eta lan plana erabiltzaile bakoitzaren bizi errealitatera egokitzea eskatuko dugu. Gai honi lotuta, bigarren proposamen bat defendatuko dugu etxerik gabeko pertsonen atxedena saiesten edo zailtzen duen edozein hesi arkitektonikoekin bukatzeko. Defendatzen duguna, gune publiko malgu eta integratzailea sustatuko duen hiri plangintzako eredua da, zeinetan pertsona bakar bat ere ez den sentituko gure hiritik kanporatua. Etxe bizitzarako sarbiderako aukera bermatzeko alokairuko etxe bizitza babestu gehiagoren beharra defendatuko dugu. Horretarako lurzoru publikoaren salmentari esker lortutako diru kopuruaren gutxienez 150%-a mota honetako etxe bizitzaren parkea handitzeko eta hobetzeko bideratzea eskatzen dugu. Etxe bizitza sozialaren Bilboko behatokiaren datuen arabera, alokairuko etxe bizitza babestuan egungo eskatzaileak 10.000 baino gehiago dira. Eta kalkulatzen da, 1.800 lagun besterik izango ez dutela etxe mota honetako etxe bat lortzeko aukera. Beraz, datu hauek argi uzten dute egungo parkea ez dela nahikoa eta hori dela eta argi daukagu lehentasuna eman behar zaiola gai honi urrengo udal aurrekontuetan. Dudarik gabe, gizarte justuago horren eraikuntzan, hezkuntza sistema sendo bat izatea behar beharrezkoa da. Zentzu honetan, unibertsitate publikoaren babesaren garrantzia jarriko dugu mai gainean. Nahi duguna zera da, Bilboko udalak Eusko Jaurlaritzari eskadie zaiola, unibertsitate hiria estrategiaren barruan elitismorik gabeko bikaintasun ikuspegi bat txertatzea, Euskal Unibertsitate Publikoak toki protagonista bat eduki dezan. Gure unibertsitate publikotik egiten den lanaren balioa nabarmendu nahi dugu, eta horregatik ezinbestekoa iruditzen zaigu kanpaina bat bultzatzea lan hori agerian jartzeko. Modu berean, Udal gobernutik unibertsitate publikoari lehentasuna eman behar zaiola defendatzen dugu. Baina une honetan EAJ-PSEren gobernuak egin beharko lukenaren justu kontrakoa egiten ari da. Horren adibide argia Zorrotzaurren ikus dezakegu. Bertan, gaur egun, aurkeztutako zazpi hezkuntza ekimen pribatu daude eta UPV EHUk eskainitako bi ekimen besterik ez aurkeztu dira eta gainera ondino ez dira materializatu airean dauden ideiak direlako. Horregatik nahi dugu konpromisoa ardezatela Zorrotzaurre jakintzaren oasi pribatu ez bihurtzeko eta bertan unibertsitate publikoaren presentzia testigantza hutsezkoa ez izateko. Azkenik eta kontuan izanda aurreko bilkuran udala jasotzen dituen sarrerak zosketatzeko egin genuen proposamena atzera bota zigutela, hiru udal talde proposatzaileok gaia berriro mahai gaineratuko dugu osoko bilkura honetan. Gauzak horrela, EH Bildu eta Guazenekin batera, udalera heltzen diren sarreren zein mota ezberdinetako oparien zerrenda argitaratzea eskatuko dugu. Gizarte demokratiko batean ezinbestekoa den gardentasun ariketa bat aurrera eramanez. Hau dira gure proposamen guztiak, ez dakit galderarik edo badagoen, alguna pregunta...